idazle bat adinean oso aurrea dijoana, hasten da burua galtzen, eta dauzka regresio moduko batzuk berak bizi izan gabe edo erdibidean utzi zituen maitasunak bizitzeko asmoarekin. Hilabete batzuk egingo ditu Parisen ezagutu zuen neska batekin bizitzen, emaztea behartuko du frantsesez hitz egitea eta ark bezala jantzita ibiltzera, ondoren lantokiko beste histori batea pasako da eta arte galerista batekin, ondoren flamenko bailaora batekin, bakoitzean emazteak egin behar du bailaoraz jantzi eta buleriak eta alegriak dantzatu. Eta horrela poliki iristen da azken zehara, oinarririk gabeko maitasun histori bat bizi du, zaharren egoitza batean, Mio Marito deitzen dion italiana batekin. Eta horrek ez zeukan inongo oinarririk, baina horrela bukatzen da. Hori da nagusia, gero beste histori bat dago narratzailea eta bere lanekin.